Bai, Jon, eta bigarren galdera, ez? Bai. Aita ere baserritara, ganaduzalea izan eduki duzu. Aitak zer erakutsi dizu, ez, aparte, abeltzaintzari buruz, edo, zer erakutsi dizu, ekonomiari buruz, bizitzari buruz, zer esango zenuke? Bueno, abeltzaintzari buruz duzana eta bizitzari buruz beharrein barik ez dagoela ezer hemen. Eta batez be, ofizio honetan, abeltzaintza honetan, beharrein bedala, degunero eta hau ez dela, olgetako gauza bat ez dela. Osa, konstantea dela, ez? Bai, egunero inberdozule, bai zapatu, bai domekea, bai egunero inberdozule. Eta zuzan, zer gomendio emango zenioke bai semeari edo beste abeltzen gazte bateri, ez? Euskal Herrian gazten den, lanian, biharrian gazten den beste gazte bateri. Bani semeari monontzena, esan dut beharritin bado baserrien, zeo zerraterako dola. Bai ostean, askok nire pokan be, ifinio esan pabelioak eta bai, ni pabelioa indot, da inesik ez da omen. Hemen dau, zapaturik edo domekari eta domeketan iten dana da beste batzuk ibalta horrena eta gu baserrien beharren. Ez dau konpensatu hori baserretan amuduen. Bai, bueno, guzein gu ba, hemen goikoak agintan durute gu gizisiliko mehagu. Eta lan asko, ez? Lan mota asko, ez? Ba, asko. Beitu, kotxe hori prakatu duenean, semeak esan dit guzti hor kotxea eta ikusi dut kamioia. Eta, ez? Nola ganadu zalea eta kamioarekin dezeu igutzen zinen, ez? Bai, nau. Egunten da, neukerosi, ze batek ezausten, transportari munbarik aukerosi kanbi txikitxo bat. Da, erosinoan, nenango beste zar bat, izi zen ebor bat orduan epokan. Bai hau, dokotena, 20 urte pasauteko bigarren eskuko bat, da, ondo dabil, da horrez ez salbostea, ze noberak eroten da portea. Noberak ekartzen ditu txalak erosten duzuna gizentzako, da ostean, dana biderdien itxiten duzuz. Txaleko honen beste, da matadero honen beste, izilei burutu. Hori zikiran, beharra bat ekuzu, ze noberak ibilbia dau. Jo, igual batzutan altzen bezu, goizeko loretan. Igual besa batzutan, gaubia inoen bezu. Da, segun, zelan egiten duen karnezeruek, ze karnezeruek ez dire, untxe, karri, ez dut esaten, nenago, esaten, burdi unerako, behun esaten da, untxe, biher behot. Batu, de klientea badeko zu, klientea galdu ziteko eronin bezu. Eskarri asko, besterik esateko, Jon? Ez, dana esan da, holantxide. Eskarri asko bihoi. Bai, zauri.